Ardantza lehendakaria gogoan minutuko isilunea egin dute jeltzaleek gaurko ekitaldian. Eta Ortuzarren lehen hitzetan utxuneak utzitako samina. Aprendimos del una cosa. Siempre se puede salir de una cosa mala y hay que mirar adelante. Eta Eusko Jaurlaritzak ezarritako hiru dolu egunetako ekitaldi guztietan egingo du Eusko Alderdi Jeltzaleak zendutako lehendakariari aintzatespen isilunea. Gainera, asteazkeneko kanpaina ekitaldi guztiak ere bertan behera utzi dituzte jeltzaleek. Agur eta ore, beti gogoan, agur eta ore. Hizlari guztiek izan dute euren ahotan gaur gertatu den heriotza, baina agendari jarraiki Sestaoko ekitaldi politikoan ere izan dira bestelako mezuak. EAJ-taren proposamen zehatzak beste batzuen burutazio eta konkrezio ezaren aurrean. Entzun, proposamen zehatzak, eskuekin ikutu daitezkenak, ulertzen direnak, egingarriak direnak, eta zeozer arraroa entzuten baduzue, galdetu. Hori nola egiten da? Zenbat kostatzen du eta nork ordainduko du? Sinesgarritasuna, adorea, gaitasuna eta indarra zabaldu behar ditugu. Hori da gaur jartzen dizkizudan etxeko lanak. Sinesgarritasuna, adorea, gaitasuna eta indarra. Eusko Alderdi Jeltzalea gara eta hemen gaude indartsu, gogotsu.